Euskaraldia Euskal Herri osoan euskara indartzeko egiten den ariketa soziala da eta gizarteko gune eta esparru guztietara zabaltzen dena. Duela 2 urte, 2018an egin zen lehenbiziko edizioa eta gure eskualdean Malerrekan eta Bertizaranan haitz arrakastatsua izan zen 16 urtetik gutxiko 650 pertsonak eman baitzuten izena. Aurten udazkenean 2. edizioa egingo da, azaroaren 20tik abenduaren 4 bitartean, eta herritarrek berriz ere aukera izanen dute bai ahobizi, bai belarriprest bezala izena emateko. Halere, aurtengo berrikuntza nagusia ariguneak izanen dire. Ariguneak euskaraz lasai solasteko toki fisikoak izanen dire. Euskaraldiak irauten duen egunetan irudi batekin identifikatuko dire. Ariguneak mota guztietako entitatek izena ematean sortuko dire. Adibidez, udaletxeak, kultur kirol elkarteak, enpresak. Arigune izateko baldintza jendaurrean dagoen pertsonak gutxienez euskara ulertzea da, eta izena emateko epea irekia dago.